Argiaren semeta, egunaren oinordeko. Abia gaitezen denok, jaunaren gana goizean. Usatu ditu goiz albak, gure baitako ilunak, eta pozaldi betea, sortu digu bihotzea. Aintzaren aita jainkoak argi ditzala goizargiz, gure begionitzarak ikusaraziz bidean. Azken orduan dezagun, seme nagusia baitan, eskuratu guretzako, utzi zuen ondarea. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, gaur elizak Kristauen batasuna den 8. ospatzen hasten da. Eliza guztiak bat eginik Kristauen batasuna eskatzen dugu. Hori nahi izan du Jesu Kristok, denok bat izan gaitezen Kristau guztiak munduak sinesteko. Eta hoixe eskatzen dugu Eukaristia honetan. Hasi gaitezen apaltasunez jangoikoari pekatari garela aitortuz, bere errukia eskatuz. Jesus jauna, egiaren eta graziaren betea zarena. Erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, gu aberasteko zeure burua behartzu egin duzuna. Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, gurekin zeure herri santua egitera etorri zarena. Erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko algustidun beti erekoa, bildu egiten duzu sakabanatua dagoena eta bildutakoa zaintzen. Begira bihotzonez zeure semearen hartaldeari, bataio berak santu egin dituenak, egiazko sinismenak bat egin ditzan, eta maitasunaren lokarriak elkartu. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizibaidak gizaldi eta gizaldietan. Liburutik. Egun haietan jaunak esan zion Samueli. Noiz arte egon behar duzu Saulengatik negarrez. Nik baztertu dut, Israelgo errege izan ez dadin. Bete adarra olioz eta zoaz. Belengo Jeseren gana bidaltzen zaitut. Haren semeen artean begiz jobai dut nire errege izango dena. Samuelek erantzun. Nola joango naiz baina? Saulek jakiten badu, hilko nau. Jaunak esan zion. Eramazu zeurekin bigantxa bat, eta esan jaunari eskaintzera zoazela. Deiegiozu Jeseri oparira, eta nik esango dizut orduan zer egin behar duzun. Erakutsiko dizudana gantzutuko duzu. Egin zuen beraz Samuelek jaunak agindu ziona,
eta Belenera joan zen. Herriko arduradunek ikaraz atera zitzaizkion bidera eta galdetu zioten. Pake honean altzatoz. Samuelek erantzun, bai, pake honean nator. Jaunari oparia eskaintzeko asmoz nator. Egin garbikuntza eta zatozte nirekin oparira. Samuelek garbikuntza egin zien Jeseri eta beronen semeei, eta oparira deitu zituen. Iritsi zirenean, Samuelek Eliab ikusi eta esan zuen bere baitan. Zalantzari gabe, aurrean du jaunak bere gantzutua. Baina jaunak esan zion Samueli, ez begiratu horren itxurari eta luzerari, alde batera utzia duteta. Jainkoak ez dio begiratzen gizakiek begiratzen diotenari, gizakiek itxurari begiratzen bai diote, jainkoak berriz bihotzari. Deitu zuen Jesek Abinadab eta Samuelen aurrera eraman zuen. Samuelek esan zuen, ez du hau ere aukeratu jaunak. Ondoren Jesek Xama eraman zuen, Samuelek orduan, ez da hau ere, ez du aukeratu jaunak. Jesek bere 7 semeak eraman zituen Samuelen aurrera, baina Samuelek esan zion, jaunak ez du hoietatik inor aukeratu. Orduan Samuelek galdetu zion Jeseri, hauek al dituzu seme guztiak. Hark erantzun, txikiena gelditzen da, artzain dabil. Samuelek esan zion Jeseri, agindu ekartzeko, ez gara jaten hasiko bera etorri arte. Ekarrarazi zuen beraz mutila, ile gorria zen, begi ederra, itxura bikainekoa. Jaunak esan zion Samueli, jaiki eta gantzutu ezazu, horixe da. Hartu zuen bada Samuelek olio adarra eta gantzutu egin zuen bere anaien aurrean. Egun hartan, jaunaren espiritua Davidengana sartu zen eta haren jabe izan zen aurrerantzean. Bukatzean, Samuel Ramara itzuli zen. Jaunak esana. Gerrak zuri jauna. David neure zerbitzaria aurkitu dut. David neure zerbitzaria aurkitu dut. David neure zerbitzaria aurkitu dut, eta neure olio santuaz gantzutu. Nire eskuak sendo dio eutsiko, nire besoak indartsu du egingo. David neure zerbitzaria aurkitu dut. Hark dei egingo dit, zu nere aita, nere jainkoa, nere arkaitz salbatzailea. Eta nik neure lehen seme egingo dut, lurreko erregeen artean goren. David neure zerbitzaria aurkitu dut. Aleluia, aleluia, aleluia. Jesukristo gure jaunaren aitak, argi ditzala gure barruko begiak, jakin dezagun zer itxarotera dei egin digun. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Markosen liburutik, Aintza zuri jauna. behin batean, larun batez, gari zoroetan barna zijoan Jesus, eta ikasleak bidenabar galburuak mozten hasi ziren, fariseuak esan zioten Jesusi,
nolatan ari dira egiten larun batez zilegi ez dena? Hark erantzun, ez alduzue inoiz irakurri zer egin zuen Davidek beharraldi batean, bera eta bere lagunak goseak gertatu zirenean? Nola Abiatar apaiz nagusi zelarik jainkoaren etxean sartu eta jaunari eskainiriko ogiak jan zituen legez apaizek bakarri jan zitzaketenak, eta nola bere lagunei ere eman zien. Eta esan zien, larun bata gizakiarentzat egin zuen jainkoak, ez gizakia larun batarentzat. Beraz, gizonaren semea larun bataren beraren nagusira. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. urte liturgikoaren hasiera honetan, urte ikusten egia nola Jesus bere bizitza publikoa hasten duen eta nola presentatzen den, ez? Jendearen aurrean, mirariak eginez, pekatua barkatuz, baitere atzo ikusten genuen zenargai bezala dator mundu hontara, ez? Irudi horrekin bitarteze hartzera ematen digu, nola berak nahi duen gizakia salbatzea, ez? Gizonakin aliantza hori egitea, maitasun aliantza hori eginez. Eta gaur berriz agertzen zaigu eta presentatzen da fariseuen artean lege maisu bezala eta legearen gainetik jarriz. Eta hau dudarikan gabe farisearrentzat eta judutarrentzat gauza oso gogorra, ikusten zuten beraiek, ez? Ze beraientzat legea zan dudarikan gabe gauzarik importanteena, ez? Eta gainera larun bataren legea beraiek hori bazuten gauza sakratu bezala. Orduan, Jesus gaur agertzen da larun bataren legearen gainetik jartzen, ez? Eta azken finean zer adierazten digu Jesukristo? Bera jainkoa denez, jainkoaren semea izanik, dudarikan gabe, bera dago legearen gainetik, ze azken finean legeak berari egiten dio erreferentzi, legeak azken finean jainkoaren gana eraman behar gaitu, maitasunera eraman behar gaitu, jainkoa maitatzera, lagunurkoa maitatzera, eraman behar gaitu, hori da legearen zentzua. Beraz, legeak ez mageldin bagaitu hortara eramaten, ez du zentzurikan. Legea ja egin deguna da gure kasa edo guretzat erabili, gure onerako erabiltzen dugu. Beraz, horixez, adierazi nahi die gaur Jesusek ez, farisearrei ez, bera dudarikan gabe legearen gaineti dagoela. Legeai egin dela gizonarentzat eta ez gizona legearentzat. Hori, dudarikan gabe guk ere gaur errealitatera, gure errealitatera ere aplikatu dezakegu, ez? Gauza askotan. Lehen da bizi espiritualki, dudarikan gabe, kristau izatea ez da lege bat betetzea, baizik eta da pertsona bizi bati jarraitzea, Jesusi jarraitzea. Eta Jesusi jarraitzen diogulako, bera ezagutu eta maitatzen dugulako, orduan lege bat betetzen dugu. Hau da, konportamentu bat daukagu, jokatzeko era bat daukagu. Baina ez, kristauek ez gea jokatzeko era bat daukagulako eta jokatzeko era hori bizi behar dugu, ikusten degulako hori ona dela eta orduan lege hori betetzen dugu, guk ulertu degulako lege hori bete behar degula. Hori ez da kristau izatea. Kristau izatea da pertsona bizi bati, jainkoari, Jesukristi jarraitzea eta horrek eramaten gaitu, dudarikan gabe, era batean bizitzera, lege batekin bizitzera, maitasunezko legearen bitartez bizitzera. Eta horregaitikan, kristau bezala, guk ere baditugu gure legea, gure mandamentuk, eta gure egin beharrak. Baina egiten dugu ez legea betetzearren, baizik eta Jesusi jarraitzearren eta bera maitatzearren eta lagunurkoa maitatzearren. Eta hori, gure gizartean ere, baita ere aplikatu dezakegu, ez? Ditugun legeetan. Zertarako daude legeak?
legea daude gizakiaren zerbitzurako, gizakiaren onerako. Eta legeak gure gizartean ere ez baldin badute funtzio hori, galtzen dute bere indarra. Eta dudarikan gabe, gizakiaren eta gizartearen zerbitzurako egoteko lege horiek ere beste referentzi bat izan behar dute gure munduan, gure gizartean. Eta referentzio izan behar da egia, jainkoa azken finean. Ze lege guztia, lege zuzen guztia Jainkoaren gandik dator. Eta referentzio hori galtzen baldin badu dudarikan gabe legea bihurtzen da gizakiek erabiltzeko, beraien erara erabiltzeko modua. Lege on bat ez da gehiengoak desiditzen dutelako. Baizik eta lege on bada egia, eta egia jainkoa da, maitasuna jainkoa da, hori erreflejatzen dutelako. Gizakiok ezin ditugu beraz legeak egin geure kasa, geuk pentsatzen degulako, horrela dela, baizik eta jakin behar dugu, dudarikan gabe, legea besteen zerbitzura izan behar dela, ez geure probetxurako, baizik eta besteen onerako. Horregaitik behar dugu erreferentzi hori beti, jainkoa eta egiaren erreferentzia. Eta ezin dezakegu hori galdu, bestela legeak dudarikan gabe galtzen du bere indarrare bai. Eskadi ezaiogun, jainkoari eman diezegula argitasun hori, hala izan dadila. Zenideok egin diezaiogun otoitz, Jesusen gana erakartzen gaituen jainkoari esanez, aita izan guretzat erruki. Aita izan guretzat erruki. Eliz elkarte osoa bere zatiketa utzegite handikeria eta bekatuak gainditurik zuretzat eskaintza garbi eta herri atzegingarri izan dadin, aita izan guretzat erruki. Munduko hainbeste herri eta pertsona menperatzen duten injustiziak, ondasunak, gutxi batzuen esku egoteak edota agintariaren jabe egiteak bazterturik bakea eta bizikidetza nagusitu daitezen, aita izan guretzat erruki. Hautziak dauden familiak berriz elkar daitezen, etzipenak harturei daudenei itxaropen izpia piztu dakien, bakardadean eta ezinean daudenak laguntzailea izan dezaten, aita izan guretzat erruki. Jaunaren afaria ospatzen ari den elkarte hau ahulezia eta desleialkeria guztietatik libraturik zure nahia eta asmoa betetzen zaila dadin, aita izan guretzat erruki. Aita errukitsu eskerrak ematen dizkizu gure eskariak entzuten dituzulako eta bekatuaren ilunpetan usten ez gaituzulako Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Bedinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu dugu orain ekarri dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizonaren lana sortua, utsegingo zaigu biztiaren ogi. Bedinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu dugu orain ekarri dizugun ardo hau, matzondoaren indarrak eta gizonaren lana sortua, utsegingo zaigu betiko zorionaren edari. Bedinkatua zu jauna, eta
Zenideok, egin dezagun otoiz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan, Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Kristoren opari bakarraren bidez jauna zeure seme alaben herri egin gaituzu, emaiozu bihotzonez zeure Elizari batasuna eta bakea. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Amen. jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. gora bihotzak, Jauna gan dauzkagu. eskerrak jangoiko gure jaunari, Egoki da eta zuzen. egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri nonai eta beti guzuri eskerrak ematea, jauna eta guzti zantu, jainko algustidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Honen bidez, ekarri gaituzu zeure egia ezagutzera, bede beraren eta bataio beraren bitartez, Kristoren gorputz eginak izan gaitezen. Honen bidez, isuri duzu herrialde guztietan zure Espiritu Santua, era askotako doainen emaile miragarria eta batasunaren egilea. Zure seme alaba ordekoengan bizidena eta Eliza osoa betetzen eta zuzentzen duena. Horregaitik, aingeru taldeekin batean goresten zaitugu pozez beterik kantatzen dugula. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zeru lurrak beterik dauzka zure diztirak. Osana zeru goienetan. Berenkatua jaunaren izenean datorrena. Osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzatzu bada santu ogiardo hauek zure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez ditu zuen, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, haun ere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, galiza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, haun ere odolaren galiza da eta, berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, Eta piztu zarela jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregaitik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz biziaren ogila eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Tapalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, guztian zabalduri dagoen zure Eliza, eramazu maitasun osora. Francisco gure aita santuarekin, Osinazio gure gotzainarekin eta elizgizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur gogoan ditugu, beziki, Jesus eta Sebastian. Eta hildako guztiak ere, aritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki sakizkigu arren guztiok, betiko bizia iritsi dezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia doatzuarekin, bere senar San Jose erekin, santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adizkide izan diren santuekin, haiekin batean, ore zaitzagun. Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jangoikoa eta algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztiak, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen.
Salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. maiguzu Gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zortei barkatzen diegun eskero. Ez gaitzatzu tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospe eta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea usten dizuet nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baitzera gizaldi eta dietan, Amen. jaunaren pakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. Angoikoaren bildotza, Zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Angoikoaren bildotzea, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Angoikoaren bildotzea, zuk ekentzen duzu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Hemen, jangoikoaren bildotza, una munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak, maiontara deituak. Hauna, ni ez naiz inor zunere etxean sartzeko, baina baina ezazu ezazu hitz bat bat eta eta sendatuko naiz. Gurekin egon, gurekin jauna, dezagun orain hitz egin. Heldu da gaua, ilun iluna, gurekin egon gurekin. Zertaz mintzo zineten bihotz ilun ibilizola, bihotz ilun. Ara Jerusalenen eren egun Jesus hildela, eren egun. Gurekin egon, gurekin jauna, dezagun orain hitz egin. Heldu da gaua, ilun iluna, gurekin egon gurekin.
Egin dezagun otoitz. Jauna, hartu dugun sakramentuak fededunok zurekin bat garela adierazten duen bezala, egin dezala Elizaren batasuna, Jesukristo gure jaunaren bitartez, Amen. jauna zuekin Eta zure espirituarekin. bedeinka zaitzatela jangoiko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, Amen. zoazte jaunaren pakean, Eskerrak jainkoari. Era gure ama, zu gure regina, eguzkia bezain alaitatxegina. Andre xamurreta guztiz altxua, zein ederra zaude, aldare horretan, ta nola zabaltzen dezun basoetan, zeruko lorien usai gozoa, ta nola zabaltzen dezun basoetan, zeruko lorien usai gozoa.